Sarean zehar irureun eta irurogeita bost honetan, begira, Office bezala irureun, bueno, orain Microsoft irureun eta irurogeita bost honetan berrien atala orain hasten da, eta beti bezala berrien atal honetan bere iritziak eta orokorrean bueno, azken berriak komentatzeko daukagu Borja Arbosa. Arratsaldeon, Borja. Arratsaldeon, Nico. Bueno, betikoa, bueno, aparte de ese modus astea eta bal, baina bueno, suposatzen dut ja azaroko aste erdi normal bat izan denez. Bueno, gauza, begira, gogoratu, gauza batetaz gogoratu naiz. Bai? Nire nire urte betetzea zorionak, nire urte betetzea izan zen, eta nire urte betetzean geratu ginean, gogoratzen duzu, geratu ginean taberna bate, bueno, taberna batean bukatu ginean, eta esenidan urte betetzea zorion du. Bai, ni egon nintzen zurekin zure bai, urte betetze gunean. Bai, zure bulegoan eta gero Bilboko taberna batean, eta ez zenidan urte betetzea zorion du. Eta ez dizut ziurrenik ez barkatuko. Bueno, hori ez da guztiz egia. Barkatuko ez duzula. Bueno, osea, bai, hori ez da egia. Osea, drama txorra da. Horrela izan da nire astean, ni aste oso, bueno, amabost egun hauek, bueno, ama piko egun hauek pasa diren dirara nire urte betetzetik pentsatuz. Ai, Borja, ez dit zoreo du. Ze drama. Oso gaizki pasatu duzu. Bai. ikusten dugu, bai. Eske, berarpegia izan da. Hori izan da berarpegia. En fin, bueno, horretas aparte, betikoa, ba, menu bat daukagu prest, menu gaur nahiko motza, hau da, ez da menu ejecutivo, da más bien menu del día, ¿vale? Baina dena den menua daukagu hemen, ordun, platerak aurkeztu aldizkizut, eta zu erabaki. Egia da, Europako platera bagenukan, baina ez dugula sartu. Orduan, hori menuz kanpo dago. Hori ja karta izango litzateke, vale? Baina printzipioz menuan daukagu adingabekoen zibersegurtasuna, Renfe, vale? Adimen adimen artifizialeko wearable berri bat, Adi Data Center eta Twitter. Bueno. Orduan, zen nahi duzu horrela azteko? Ba, hasierako plater bezala uste dut itxegin aldugula gurasoen eta interneten erabilera arduratsua riburuz doan, vale. Berria. Vale, gainera nahiko interesgarria komentatzen duelako txosten batek gurasoen 185%ek uste duela seme alabek ez dutela interneten erabilera arduratsua egiteko nahiko informazio. Esaten duzu 85 eta ez da egia. Dat 85. Uste dut ez da investe. Bueno, 85, 185ek uste dutela. Hala adierazten du Kaspersky kurrian egin zuen online egotea aurrak eta gurasoak interneten txostenak zibersegurtasunaren Europako hilabetearen arira. Orain, gurasoek bere seme alaben interneten egiten dutela uste duten erabilerari buruzko datuak ematen ditu, eta gurasoek eta seme alabek interneten erabilera seguru eta arduratsuari buruz dagokionez lerrokatuta joatearen garrantzia azpimarratzen du. Beste datu batzuen artean, komentatu duguna, galdetutako gurasoek 165,5%ek esan du hainbat aldiz itzein duela seme alabekin online munduko segurtasunari buruz, baina 100 handi batek, 24,5%ek aitortu du inoiz ez duela alakorik egin. Claro, beste portzentaiaren beste laurdena. Hala, irutik lau eta besteak ez. Horrela da. Are gehiago, gurasoen 126%ak onartzen du ez duela nahikoa informaziorik seme alabei internet modu seguru eta arduratsuan nola erabili azaltzeko, eta
euneko irurogeita magostek, o sea, hau da, iru laurden eta laurden bat, ¿vale? Uste du, ni esan dut irutik lau ez dela justo aldrebes. Bueno, baitu zu, eta bio gaude zenbakiekin pizka lautik aldrebes. Dena den, bueno, lautik iruk uste dute seme alabak ez daudela prestatuta edo ez dutela internet modu seguruan erabiltzeko behar adinako noziorik. Esken finean, ba hori, irutik lau, pentsatzen dute ez, lautik iru. Lautik iru. Ia sandu tirutik lau eta zuk ia senda hori segidu. Begira, azte dara mat, euskainol egiten, bueno, hau ya nire bizitzako atalean kontatuko dut, baina eske ez dakit ya se esaten dut. Uste dut, zuta bio ya esan dugu euskaltzaindian onartu behar dela beste dialekto bat, ez da, bizkaiera, gipuzkora, batua, iparraldeko euskara, eta euskainol. Eta euskainola, bai, horrela da. En fin, berriarekin jarraituz, Kasperskik inkestako galderei gurasoek emandako erantzunen arabera, adingaben euneko 36 soili jaso lituzke zibersegurtasunaren arloko hainbat prestakuntza ikastetxeetan, eta euneko berdiak baino pizka gehiago uste du interesgarria litzaketela zibersegurtasunari buruzko eskola gehiago egotea. Eskola, bueno, kasu honetan, tailer edo bueno, formakuntza gehiago egotea. Autonomia erkidegoen arabera, datu hau jarri dut gidoian, basikoki Euskal Autonomia Erkidegoak hemen ondo aipatzen delako, Melillan Euskal Autonomia Erkidegoan eta Kantabrian egiten dituzte ikastetxek zibersegurtasunari buruzko hezkuntza saio gehien. Eta pizkat analizia, kasu honetan Kasperskin analiziarekin berri hau osatzeko, Mark Rivero, Kasperskiko segurtasun ikerketarako arduradunak, esan digu, adingabeak jomuga errazak dira ziberdelitu egileentzat, izan ere, batez ere, txikien kasuan, ez dute beharrezko ezagutza edo baliabiderik jakiteko noiz dauden software maltzur baten edo arrisku egoera baten aurrean, eta horrek ahulago egiten ditu, ba, pertsona hauek, adingabe hauek izan aldituzten defentsak arrisku hauen kontra. Beitu, hemen nian hainbat ondorio aterako nuke. Lehenik eta behin, kurasoek, bai, esango dute, beren seme alabak ez daudela prest eta ez daukatela informazio nahikorik zibersekurtasunen arloan. Baina, beraiek, bere kabuz, badaukate bere burua baita ere arrisku hauek saihesteko informazio nahiko. Oda, jendea orokorrean, badakigu, noski adingabeak besteak baino gehiago babestu behar direla eta honelako arriskuekin, ja kontatu dugu beste programetan nola daude programa espezifikoak, adibidez, sare sozialetan eta beraien intimitatea babesteko, eta ni gogoratzen dut orain dela ja orain dela bi urte nahiko elkarrizketa interesgarria izan zenutela Enredandon, nola egiten zen, Pablo Duchemen honi buruz hitz egiten, bai. Eta bueno, pertsona kasualki ni jarraitzen dut sare sozialetan eta bai, kasua kontatzen bueno, ditu non. Kasualki apropos izango da zu jarraitzea sare sozialetan. Bueno, bai, ni apropos, baina kasualitatea da ni beraien jarraitzaia naizela eta horrelako historia kontatzen ditula, nola adingabeek pentsatzen dute gainera gauza sekurua bezala kudeatzen dutela eta ez da. Normalean hori arriskutsuena da, ez gauzak ez jakitea, naizik eta zu pentsatzea jakiten duzula, baina justu dela gauza kontrakoa. Azken filan arrisku hori esantzematea eta ez ikustea interakzio bat interneten edo bueno, izketaldi bat pertsona bat ez duzun ziberbulina, akosoa, pederastia horrelako, ba hori arriskutsu izan leke. Ez bakarrik pederastia, ziberbulina eta bar, estafak ere, oza, bai, pertsona horrek, bapatean, diru eskatzen dizu, esaten dizulako, bere gurasoekin liskar bat izan duela, orduan, ez diote paga eman, a ber, bizum egiten aldiazun 20 eurokoa, jo que se, eta 20 euro desabertu, 20 euroiek desabertu, dira, a ber, kasuari, adin gehiago daukan pertsonentza baita ere balio du, hau da, horrelako gauzak baita ere gertatzen zaio
claro. nire amari edo nire amonari edo. Claro, baina azken finean eta guztioa gertatu da. Berberintasuna da adingabeak juten direla ikastolara. Claro, baina adingabeak gainera, eske batetik ez daukate ardura legalik, baina bestetik eske ez daukate erramintari, osea zure kasuan edo nirean edo zure amaren kasuan jarriko dugu erramintak badauzkate, baina kasu batzutan konfinatzen dira edo ez dute seinaleak ikusten edo guztioi gertatzen zaigu estafa batean jeistea, baina gainera eske adingabekoek ez dakite nola den mundua eta ezin diegu mundua sartu horra a piñon fijo. Ordun babestu horretatik babestu behar diegu. Informe txosten honetan ere komentatzen da zenbat ordu ematen dituzten adingabek sare sozialetan, burrada bat dela, eta YouTubeen eta bar. Hortik doan nire bigarren ondorio bat, kasualitatez baita ere, aste honetan irakurri dut berri nahiko interesgarri bat, esaten duela, ia laurogei, ez dakit zenbat mila pertsona baino gehiagok egin dutela, 16 urte bete aurretik telefono mugikorra erabiltzea, debekatzeko lege bat, onartzea, eskaera bat. Adin horretan amaitzen dela dakinez derrigorrezko bigarren hezkuntza eta ja aditu gehienek heldutasun aldaketa bat esleitzen duten erabengan. Eta eskaera hori uste dut change.org plataforman heldu dela eta 40.000 uste dut firmetan dago eta eskatu ja da ofizialki egitea lege bat non ezin dutela 16 urte arte mugikor bat izan, beitu. Hombre, agian beste lege... extremo van batean claro, dago. Es que beste baina ez izateatik izateara eta erabiltzeara intensiboki erdizka puntu badago? Bai, badago. O sea, lehenik eta behin adinari buruz proposatzen dute 16 urtetan jartzea adin hori. Eta 16 arte 0 patatero. Niretzat pertsonalki 16 urte gehiegi dira. Uh-huh. Batez ere 12 eta 16 urte artetan adolescentzia gertatzen delako, baina nire batasuna hobeto esan da. Baina hortik aurrera edo momentu horietan ere adingabeek experimentatzen dutela nola den mundua. Ordun mugikor eta bere independentzia behar dute eta etxetik ateratzeko eta ordun adibidez simil bat edo eredu bat jartzearren etxeko kiz giltzak etxeko giltzak ematen badiogu nerabe bati ez dakit 13-14 urtekin zergatik ez diogu emango mugikorra. Kontua izango litzateke niretzat parte batetik eskoletan guztiz debekatuta egotea mugikor pertsonala, hau da, teknologiarekin eskuntza erramintaren bat garatu nahi bada, izan beharko da, edo izan beharko litzateke nire iritziz eskoleko erramintekin, hau da, limite azkenean blokeo batzuk dauzkan erraminta batekin, gai batekin, eta bestetik bai, horrela izan beharko da zeren bestela maitsuak eta andereño polizia bezala eta bihurtzen claro. Dituzu eske ni derrigorrezko bigarren hezkuntzan nengoenean eta claro. Ja denbora pillo bat pasada zoritxarrez goratzen dut jadenik neurri hori sartzen hasten zirela claro. Hortik onaino neurria hor jartzen du lege bat bezala hor idatzita dago baina claro. Betetzen da. Hori izango litzateke beste kontua. Eta bestetik, familietan eta etxean, mugikorra ematea, baina arauekin ematea mugikor hori. Eta arau horiek betearaztea. Ez bakarrik betetzea nerabeen partean, baizik eta betearaztea ere. Claro, zein da honen zailtasuna, eta zu ere eredu jarriko zaitut, Borja, badakizu gaur egun oso erraza dela ume txiki bati batez ere entretenimendua ematea mugikor forma, begira, toma, pokoio, ta listo. Bai. Claro, ordun gurasoen partean ere lan intentsibo asko behar da hau errealitate egiteko. Ordun, grisak badaude, baina estremoak asko zerosoagoak dira. Bai, bai.
Hau da, o sea, estatuak jartzen badu lege bat esateko, eske 16 urtetik behera ezin duzu mugikorrik erabili. Eske gainera kasuak eta kasuak egon daitezke, igual pertsona batek 15 urterekin mugikorra izan dezake eta erabilera super arduratsu egiten du bere mugikorragaz eta gainera behar du mugikorra bere gurasoekin kontaktuan jarraitzeko. Eta... Nire proposamena hau atentzio dei bat baino gehiago ikusten dut ni, hau da, nik ez dut uste hau egingo denik, ez dut uste gainera estatuak kompetentzia daukala horrelako neurri bat esartzeko, eta gero esartzen badu, nor da polizia zure etxean ikusteko zenbat erabiltzen duzun mugikorra? La doktrina korkuera, amigo. Bai, guztiz. Patadure la puerta, nor dauka mugikorra hemen. Bai, ez que tontakiri bat da. Proposamen bezala simboliko, proposamen simboliko bat bezala aurkeztu alduzu, jentea pizka kontzientzia hartzeko eta ikusteko, ese nolako erabilera egiten dituzten nerabeak, bere mugikorrekin, zenbat pertsona daukaten, baita ere uste dut atera dituztela estatistikak. 10 urtetik aurrera ja 120 dauka mugikorra, 11 urtekin ja ia 40, 12, 13 ja urtekin 80, hau da, ja gehienak 13, 14 urtekin daukate bere lehenengo mugikorra. Eta gero ez bakarrik izan alduzula, baina zenbat denbora usten dizute. Ni horrelako adina neukanean ez zegoen mugikorrerik eta bakarri zegoen ordenagailua eta ordenagailua erabiltzeko orduak zituen. Claro. Bueno, eta ez eukan internet. Bueno, nire etxean ordenagailua erabiltzeko lehenengo momentutan nire ordenagailua erabiltzeko ordua en singular zegoen. Badekizu zein zen ordua, eske gainera gogoratzen naiz, pero como eta ordenagailua zegoen zure logelan. Egon gelan zegoen. Ordenagailua egon gelan zegoen. Eta familia guztia erabiltzen zuen. Eta ordenagailua zure amata zu. Eta bueno, gara bilatkatu gara bapatean un poco esango dut en viejos pellejos. Que nire eran. Bueno. Dena den, baino badakizu zein zen nire etxean ordenagailua erabiltzeko ordua bakarra? Euskaltel duela urte asko. Asko baseukan la hora gratis de internet arratsaldeko 7:00 sortzietara, eta nire etxean ni internet erabiltzen zen 7:00 sortzietara. Punto final y se acabó. Ni gogoratzen dut zela modem bidez, a 56K, ojo, Nire kasuan eske ez egoen internet bestelako orduetan. Uste dut zela arratsaldeko 8:00 goizeko 8:00, hau da, ja por la tarde muy tarde, eta asteburuan. Eta bestelako orduetan eske zegoen internet, ezin zen un kontaktu. Baina arazo teknikoak ziren. Ez, tarifa, horrelako tarifa kobratzen zuten. Eta zu, internet zeukan, azte betean... Gauez? Bakarrik gauez, eta azte buruan, 24 ordu. Jode. Orduan, ez zenuen erabili 8:00 heldu arte. Eta zu, ordua kontrolatzen zenuen pentsaten, 15 minutu geratzen dira, eta gozituen, a ber, ordenagailua erabili al zenuen. Ezin zenuena da, internetera konektatu. Orduan, bueno... Horrelako restrikzioak jarri aldituzu, kontrol parental existitzen da. Naiz eta zu ez egon polizi bat bezala, 24 ordu, 7 egun guztiak urtero, egin aldezu, bueno, bai, agian pizka bat jakintza behar duzu nola funtzionatzen duen gailu teknologikoa, nola funtzionatzen duen telebista, nola funtzionatzen duen tablet, edo mugikorra. Gazeta gunea. Existitzen da, orduan. Erramintak daude, hau egun hori. Nahi baduzu egin, aldezu egin, bakarrik egin behar duzuen bakarra da ikerketa. Bai. Eta frogak. Baina, bueno, ikerketa eta frogak. Eta ni... Pentsatu dut, noski, oraindik margen pizkada daukat, nire alaba bakarrik urte terdi dauka, baina 6, 8, 10 urte dauzkan momentuan, ni pentsatzen ari naiz zer egin eta zer esan bere nitzeak agertzen direnean, esken Pepito tiene móvil. Esken nire klasean guztiok daukate mugikorra. Eta ja, ni mugikor bat nahi dut, lehenik eta behin, eta ez dut uste hori nahiko berandu etorriko denik, zen ja, kontatuko dizut intimitate guztiarekin, nire alabak hartzen duela nire mugikorra eta esaten duela. Bai?
Baino, bueno, baino egiten du. Ni ikusten nagoelako, hau da, ikusten nago telefonoarekin eta telefona deitzen didatela eta sí, bueno, eta hartzen du al momentuan hartzen du, ta bai. Sí. Baino, mugikorrarekin fizikoki egiten du edo eskuarekin? Ez es mugikorra. Bueno, o sea, mugikorra hartu eta hemen jarri. Nire mugikorra hartu, hemen jarri eta egiten du. Sí. Es que azken boladan mugikorrarekin egiten ez ikusten. Claro, dizutelako? Claro, imitazioan. Imitazioa, bai, guztiz, guztiz imitazioa. Eta hori normala da eta naturala da. Zergatik ez, baina, bueno, mugikorra itzalita, oda, ez bai, dute, bai. Bueno, piztuta badago baita ere saiatzen dira haber zer gertatzen da hemen desblokeatu aldu dala, bueno, bale, claro. Bai, baina baita ere esplikazioak eman aldituzu, claro. Eta salpenak, eta hombre, ditu, hau... urte bat eta erdikin ez. Ez, urte bat eta erdikin ez, baina urte gehiagorekin bai. Baina pizka eta horrego bai. Ez que, azken boladan, gazte-gaztetxoek egiten dute, hau egin ordez, zu egin duzula, bai, bueno, zu telefonoa... egin dut, ja, fizikoki egiten dut guztiz. Baina, azkenengoek egiten dute horrela. Claro, telefonoa da... gaiu lau bat, ordun egiten dute horrela. Horrela haien telefono berria. Zarkituta geratu gara, Borja. Bai, ustez. Eta horrengo berriarekin behitu ze zarkituta geratuko garen. Bueno, urrengo, ostra. Bueno, depende, ze nahi duzu urrengo berri bezala. Bueno, erain kontatuko digazu. Bueno, menúan daukagun orduan urrengo platerra zen... Lehenengo platerra, itzegingo dugu AIPIN, gaiu berri bat, mugikorrak ja alde batera utziko dituen gaiua. Bueno, hori da teoria. Badakigun bakarra dela... Teoria ez, gaiua presentatu da, orkestu da, eta bere presioarekin, eta... Badakigun bakarra, gauzasko badakizkigu, baina printzipioz... agertu da hemen, startup bat deitzen dela Humane, edo Humane, zuen bezala, eta aurkeztu dute AIPIN, deitzen den gaiu batek arropari edo gainazalei magnetikoki atxikitzen zaion adimen artifizialeko gaiu, haien esan duten bezala, iraultzaile eta mugikorra. Microsoften adimen artifizialeko eta Open AI-rako sarbidearekin ChatGPT bezala, T-Mobileko saretan jardungo du estatu batuetan, hasierako presioa 389 dolarrekoa izango da, eta gainera 24 dolarreko arpidetza izango du hilero. Zein da, hau, edo zenolako gaiu da, hau, bueno, Humane honen helburua, smartphoneen ondorengo urrengo iraultza teknologikoa gidatzea da. AIPIN gaiu honek ez dauka pantailarik eta bakarrik hauts komandoetan oinarritzen da, naiz eta eskuan informazioa erakusteko laser proiektore bat izan. Kargatzeko klip bateria bat du, Qualcomm Snapdragon prozesadorea ere, eta mugimendu sentsoreak erabiltzen ditu. Keinuen arteko interakzioak ahalbidetzen ditu, oinarrizko aginduetarako ukipen panel bat du ere, eta smartphonetik independizatzea barkai da zuen bidaltzen esan nahiuen independentizatea bilatzen du adimen artifizialeko sistema ugari integratzea bilatzen du ere itzulpenerako erikagaiak identifikatzeko adibidez eta ugalketa zerrendak sortzeko ere bilatuko dugu iruditxo batzuk baitare bideoan jartzeko nahiko kuriosa delako, baina basikoki haiek definitzen dute wearable bat bezela. Hau da, arropan eramaten duzun gaiu bat bezela ez dela zure mugikorra, baina egia da gauza batzuk egiteko eskua aurrean jartzen diozu, rollo, distantza honetara, bideoan, bi palmotara gutxi gora bera, liburu bat bezela, osea, eskuan liburu bat izango bazina bezela, eta eskuan proiektatzen ditu gauzak interfaz bezela. Eta gauza bat gehiago kontatu beharko dugu, nor den Humane, zu esan duzu startup bat, baina startup bat ez dela... Kezaltzaileak dira.
Kezaltzaileak, baina zu ezagutu aldituzun kezaltzaileak, startup horrek 200 langile baino gehiago ditu, eta horietatik eren bat gutxi gora bera Apple-eko langile hoiak dira. Eta beren finantzaketa errondetan 230 milioi dolar orain arte egin ditu hiru finantzaketa txandetan, azkena 100 milioi dolarrekoa Microsoftek eta baita ere Sam Altman OpenAI-ko CEO-ak parte egin dute. Orduan, hau, bueno, egia da porrot bat izan aldera Google Glass bezalakoak, adibidez, aipatzeko bat, eta hori guzti, baina ez da guztiz tontakeri bat. Bueno, ez dela guztiz tontakeri bat, baita ere denborak izan beharko du. Baina, bueno, bai, bueno. A ber, principios, kontzeptu, interesgarri izan leike, ai, ez daukat oso argi, batez ere, a ber, agian asmo handiko kontzeptu bat esatea da, bai. Steve Jobsekin eta 2007an egin zuen aurkezpenarekin konparatzea, hau da, hau iPhone berria izango da, edo iPhone en lekuan jarriko duzun revoluzio teknologiko bat. Ez que hori esatea niretzat gehiegi bai. Esatea da. Orduan, gaio kuriosoa izan leike, bai, baino Google Glassen mailan, gutxi gora bera. Bueno, gutxi gora bera, hor kokatuko nuke. Ai, por cierto, causa bat publiko ki kontatuko dut. Bere presioa kontatuko dut. Bai, seireun ta, 89 euro, bueno, dolar. Kasunetan, eta gainera 24 dolarreko arpidetza funtzionatzeko. Orduan, mugikor gordo batetik konparatuta ez da inbeste. Ja, baina arpidetza, baina arpidetza, zer, bueno, amigo. 24 dolar mila betero, berrunta iruro urtero, ja, saspireun jarri dituzu, bederatxiron, oraindik iPhone berritik... Hiru urtetan amortizatzen duzu iPhone berria. Hiru urtetan. Lau, bost, bueno, ikusiko... En fin... por cierto, gauza bat publikoki kontatuko dut, azken egunetan nire kutxetan bilatzen eta bar, topatu dut, zu gogaratuko duzu, duela urte asko, hortik argazkiren bat eta bar, eta, bai, argazkiren bat badago, bideoak ez dut ditu gogaratzen, baina argazkiak bai. Duela urte asko, 2014 eta 2015 uste dut, joan ginen, bi aldiz, bata urte bakoitzean, bimekin batera egiten bai, zen, bime hackday ekitaldira. Bime bai? Hackday horretan... argazkiak dauzkatu indik... bai, hortik daude. Ba, bime hackday horretan lehenengo urtean, gu joan ginen lehenengo urtean, bai. Hortik enpresa batzuk zeuden, ba, itzaldiak egiten eta bar, eta haien artean hartu nituen, ba, bizita txartel batzuk, hoien artean bata zegoen nahiko deigarri egin zitzaidana, txartel horiek berreskuratzen zela Apps for Glass enpresarena. Apps for Glass gainera bazen enpresa bat momentu horretan lau egoitza zituena, bai. Lau egoitza bata zegoen Bilbon bekeko, bueno, Barakaldon bekeko dorrean, beste bat Madrilen, Londresen eta San Francisco. Ojo cuidado, o sea, hasta chorakiri bat, ¿no? Zirudien enpresa nahiko handia, benetan startup bat zen, baina bueno, zirudien enpresa nahiko handia. Eta efectivamente, haien negozio forma edo modeloa bazen Google Glassentzako aplikazioak egitea. Zenbat aplikazio egin zituzten? Uste dut bat ere ez. Proiektuak antzeratu zelako oso azkar. Eta uste dut komertzialki Google ez duela Glass hori benetan saldu. Osea, promesak egin zituzten eta bar, eta apia sortu eta bar, baina ez zuten kalean jarri Glass bat ere ez. Bueno, imaginatzen duzue gaur egun Apps for Glass ez dela existitzen, eta kontzeptu guzti hori ja, bueno, desagertu da, baina enpresa ere desagertu dela. Orduan, en fin, no es por ser yo aquí Nostradamus, baina imaginatzen dut kontzeptu, agian, kontzeptu hau egiten duen enpresa, iPin hau egiten duen enpresa, jarraituko duela beste gauza batzuk egiten, eta bar,
Baino imaginatzen dut, honen arira doazten beste enpresa batzuk. Bueno, etorkizun kaskarra izango dute. Blu-ray existitzeko DVD HD-a pikutara joan behar zen. Ja, bueno, baina hori Toshibak egin zuen HD-DVD. Bueno, de hecho, suposatzen dut behin baino gehiagotan Mikel Carmonak hor kanpoan dagoena. Eta iPoda arrakasta izateko zun pizkalako ostia sartu behar izan zen. Kontatu nahi nizun anekdota. Hor kanpoan daukazu Mikel Carmona. Mikel Carmona joan zen Simo batean uste dut 2006an Toshifiesta deitzen zen ekitaldi batera non aurkezten zuten HDV, pero vamos, con todo lujo de cosas, o sea, 2006an ekitaldiak egiten ziren bezala, o sea, tremendo, eta pikutara joan zen, no? Bai. O sea, que, en fin. Porrot teknologikoa historia dago hortaz beteta, baina batzuk baita ere arrakasta izaten dute. Ikusiko dugu hau arrakasta duen edo ez. Menuan beste zerbait nahi duzu, bigarrengo bat? Bueno, edo postrera pasatuko gara, ja pizka bat beteta gaude. Bueno, zu nahi duzuna, daukat bigarrengo bi edo hiru eta postrea baita, zu nahi duzuna. Bueno, nahi baduzu Adi Data Centerari buruz hitz egin aldugu postre bezala. Postre bezala, ja izteko. Bai. Ez duzu Renferi buruz hitz egin be... Eke Renferenan pizka bat me. Bueno, Renfe webune berri bat egingo du. Oso. Eunta irurogeita 4 milioi euro sartuko dituzte bere. Bueno, benetan ez da bakarrik webunea. Eta Eusko Jaurlaritza data center bat egiko du eta ez daki zenbat milioi inbertitu. Guazen. bueno, Renfekoa, ba hori. Bere salmenta kanalak aldatuko dituztela eta hori. Eta Adi data centerren kontua, ba bueno, izan da data center berri bat egingo dutela. Eta eraikina eraikitzean hasi direla aste honetan. Konkretuki azpegitura berriak Abanto Sirbanan izango du egoitza, Bizkaiko Parke Teknologiko den arteko barkatu, Bizkaiko Parke Teknologikoaren egoitza berrian. Bai, esparru bat egin diote hor. Bai, kokatu dute hor iskina batean. Bueno, iskina batean. Bueno, sortxearen erdian, hau da, zuerti pasatzen zara juteko adibidez Muskizera eta hortikak Kantabriara, leku nahiko ondo dago komunikazioetan. Bai, bai. Zamudiorekin konparatuta adibidez. Bueno, hortik esarain beste pasatzen. Urbanismoari buruz ez dugu, hombre, a ber, segila bete manituen, egunero Zamudiora joaten, bai, baina itzakiarekin esan hortik pasatzen ez basa jortara jun, bueno, lanera jun behar. Borja, urbanismoari buruz ez dugu itze dingo, porque si no me sale la bilis. En fin, azpiegitura berriak Abanto Sirbanan izango du egoitza, eta enpresei zein erakundei aukera emango die odeian informazioa biltegiratzeko ahalmen handia izateko, segurtasun eta hurbiltasun handieneko irizpideen arabera transformazio digitaleko prozesuak garatzeko. Zentzua daukan itzen bat esan dut azken esaldi honetan, uste dut ez itz, baina bueno. Odeia, vale? Odeia eraikitzen hasi dute. Odeia eraiki behar da? Dirudienez, bai. Dena den, importanteena, berri honetaz, izan da, Iñigo Urkullu, gure lehendakaria, Atlantikoko lehen mailako datu zentru honetan lehen harria jartzen parte hartu duela, hitzaldian ziurtatu duenez, informazioa biltegiratzeko modu berri hori jauzi kualitatibo izugarria izango da, eta teknologia berriekin lan egiteko modua erabat aldatuko du. Zentro hori erreferentziazko datu zentro bilakatuko da eremu Atlantikoan sektore publiko eta pribatuko zerbitzu aurreratuen bidez. Baina nire galdera da, hori Abanto Sirbanako azpiegitura hori ez bazen existitzen, beste leku batean gordeko zuten bere datak, ez? Claro. A ver, hau da, aldatu dugun gauza bakarra da gure zerbitzariak egongo diren leku fisikoa, bai. Ez da California izango edo Frantzia edo Madrid, edo Zamudioko parke teknologikoa, o sea, Euskaltel zerbitzariak dauzkala hor. Bueno, baina Euskaltelentzat.
Eta haien bezeroen txatere. Bai, baina, bueno, ja esara beren bezeroa, baizik eta zure ordenagailu propioa daukazu. Ni entzun dut, hainbat aldiz, zibersekurtasunerako gomendio onena zuzure zerbitzari propioa izatea. Eta ez Googleko, Appleko, Microsofteko, Drive, ez dakize, odeian. Orduan, gauza hobea zure datuak gordetzeko eta zibersekurtasun arazoak saihesteko, zure datuak zure kabuz kudeatzea eta izatea zure etxean ondo gordeta NAS batekin adibidez. Datu bat emango dizut. Hau da, Eusko Jaurlaritzaren NASA? NASA, bai. NASA. Datu bat emango dizut. Ez naiz de Holanda Díaz, baino datu bat emango dizut. Sozietate honetan, Adi Data Center egingo duen sozietate honetan, badaude Euskaltel, Teknei Taldea, Dominion eta Eusko Jaurlaritza. Hauen artean, Teknei Taldeari buruz, ideiarik ez, Dominion konkretuki buruz ez da, baino Euskaltel eta Eusko Jaurlaritzak badaukate biek, haien datu zentroak, Eusko Jaurlaritzak konkretuki bat baino gehiago dauka, ni ezagutzen dut Gasteizkoa, baina suposatzen dut ere Bilbon, Gran Bian beste bat izan beharko dutela, eta... Bai, hori normala da, datuak hori existitzen dira leku batean gordeko behar. Claro. Hau da, trastero handi bat egitea da, zu jadanik zeuen euskan mierdentzako. Es que azkenean claro, Hala, trastero bat alokatzea edo trastero propio bat biltzea. Claro, ni suposatzen dut kasu honetan, Euskaltel eta Eusko Jaurlaritzaren helburua ez da izango bere datuak hemen jartzea, baizik eta ekonomia estrategiko bat indartzea eta bar, eta Euskaltelen kasuan suposatzen dut komunikazioen arloan izango dela kontua. Orduan, hortik aurrera justo data center hau sortzen dituztenek ez dut uste data center honetan datuak jartzeko helburua daukatenik. Batez ere izango da azpiegitura hori bersaltzeko, adibidez, jo que se, okurritzen zaidan lehenengo eredua, OVH esateko begira, data center berri bat montatzen ari dute hemen Bilbon, edo Bilbo ondoan, hor jarriko ditut nire zerbitzari eta nire komunikazioak eta bar, nire bezeroi saltzeko. Orduan, suposatzen dut hildo horretatik jarraituko duela. Ikusten duzu negozio baino gehiago izango duela azpiegitura hau? Eusko Jaurlaritzan hemen sozietate honetan edo izango dena sartu bada, imaginatzen dut probetxo propio izateko izango da, ez? Propio ni pertsonalki ez dut ikusten. Osea, ni dakidan ez, probetxo propio Eusko Jaurlaritzarako ez da inbeste izango. Eusko Jaurlaritzak, ziurrenik, hemen egongo da, proiektua bera indartzeko eta finantzak eta izateko. Eta Euskaltelen kasuan, ba hori, komunikazioen arloan. Suposatzen dut, hauen interesa izango dela, proiektu interesgarri eta puntero bat martxan jartzea, beste inbertsoreen dirua eta interesa hain ganatzeko. Suposatzen dut. Esto es especulaciones. Bari, ikusiko dugu nola bukatzen den. Momentuz bagarri lehen harria jarri da. Beste hainbat gehiago jarri beharko dira. Bai, hori da. Beste hainbat gehiago jarri beharko dira eta, bueno, montatuta dagoen komentatuko dugu. Insisto, urbanismo buruz dugula hitz egingo. Abanto Zirbanako parke teknologikoa agian ez delako oso behar arreskoa, baina ez gara horretan sartuko momentuz. Beste platerrik ez nahi baduzu, la cuenta eta bagoaz. Bai, bai, eskatu bakar, mesedez. Vale, bueno, kasu honetan ni emango dizut la cuenta, zu ordendu beharko duzu, barkatu, Borja. En fin, ba, oraino ordun berrien atalan, eskerrik asko Borja gurekin bategoteagatik, eta urrengo programa arte. Bai, eskerrik asko inigo, eta entzule guztioi urrengo programa arte. Vale.